Ongi etorri meldozera, zer modu zioski? Oso ondo zeu. Ondo, nintzen betxatzen ze garrantzitsua den gorputz lengoaia menperatzea. Diot, Oso garrantzitsua da. hizkuntza eta bai, ahozkoa eta, baina horrez gain, hizkuntza ez berbala edo, gorputz hizkuntza hori. Holanda, gezurretan zailtzela, holandeseroso zauzela. Ez, eta zerbait adirazi nahi duzunean ere, ze diot, aurrekoan, hala gertatu, kalean indoala, urruti, tipo bat, urrutira niri. A seri? Zer da, gerturatuta, zu miluzekoak. Horrela? Egin mingain bat edo. Zoraizki, Zartu zela gure lehiakideak pasagar una favorez. Antion Nestor, Laia Altxue, Aitziber eta Maier, ongi etorri. Orduan, miaren ikurra edo keinua da, ez dakit, pa. Beitu Antxon Teieria, genio bazara. Bai, Bai, genio bazara. Listo, da bera. Da bera ere, bai. Antion Nestor, zuek ondo? Bai. Kalean ere urrutira bat emat, zuek? Miluzekoak. Zer moduz ara mazue famaren zama? Bueno, ez da horren besteako. Ilerdekoa jantzita, ja, ez daude. Inoak ezagutzen. Bai, horrela egiten zara, Bueno, bai, eta guzki beta aurrekoak. Ikaskela ere bai? Baita ere, bai. Ondo, begira, nor da hau, ez da? Telebistako ez dut ezagutu ere egin. Bueno, ezagutzeko moduan, 5. saioa gurean, 1.550 euro pilatuta. Kain! Oso ondo. Eta hortzi oraindik ere, ile ordea eta betorrekoa jarrita da bilena da, zakua. Zuengatik iesi, eskapuan, eten gabe. Bueno, ere finoletan gozatzen Oso asko. ondo. Bai, ondo gabiltza, baina ez dugu bera bat asmatzen. Badakigu zer den erantzun zuzen bakarrira, urrezko galdera bat ere. Definitzea falta zaigu. Gaur definitu, akaso? Ea. Nahi bai. Hortarako prestuek, ez da? Hori da. Animo bikote sortean. Nahi hausu ez moduz? Ondo, gotxu. Ondo, hartuko zenukete zuen final bat. Hombre. Bai. Seguro. Usi ere, oraindik hasi barri. Ja. Bigarren saioa. Gaur. Ondo? Hobeto gaur? Bai. Bai, aurrekoen urduritasunek nahi ez da? Bai. Eta horretazen, ondo. Leku hartzearekin nahiko lan, ja? Hartu dugu? Bai, hori da. Hori egin da. Ondo, gogoratuko dugu bat Durangotik, bestia Badiñotik, Kuadrillako lagunek. Bai. Ondo, eta purtsuet kirolarekin lotuta gustatu zaigu hori. Bat errukbian, nahia. Eta aldie zein da? Durango rugby taldea. Durango errukbi taldea. Bai. Eta ze mailatan edo ari zarete zuek, edo nola da? Ointxe bertan ligan goiz bigarren. Epa! Epa! Ondo? Eta lehenengo nordua? Bilbo. Jas! Bilbotarrak. Arerio gogorrak edo? Bai. Bueno. Usi bezala zuen ekipu, Oso ondo. Bigarren ere bai. Zu bigarren? Bigarren Eta horretik bai. Bilbo? Ez, ondarruko lehenengo. Bueno. Zelan zan izena, biak bat Biak futbol bat. taldien. Entrenatzaile lanetan. Ez zara, horrela, oiu asko egiten duen entrenatzaile bietakoa edo Ez. taktikoagoa edo... Nire bikotekide, oza, nirekin dagoen entrenatzaile moduen gehitxu hau. Bizarete. Bai, Eta bera da beroagoa, hori da. ez du bizka bat estrategia Ni eta baino. gehiago arduratzen dena. Bai. Ondo. Eta esan dugu hemen dirutxua behar dugula, besteak beste, ostatu hartzeko denoiako bidien. Hori da. Ondo, Noiz da asmue, naia, joatea? Udan, esan zen duten? Ekaina, bai. Ondo. Ondo, Eta laster. hasi eta buka. Bai, azterketak amaitu, joen, eta gero ja. Zer eskatuta dau edo berez? Azterketa gainitzea egoa. hori da. Ongi etorri, hau Eskerrik batzuek. asko. Aitziber eta Maider gurean, Gabon, zer moduz bikote? Oso ongi. Pizka bat, hortxe distantzia desente zuen artean edo, elkartu. Lagunak bazinate bezala, ados? Ez pasarete edo. Bai. Kuadrillako lagunak? Bai, Aha. Nondik gatoz? Iruñatik. Zer lekua. Ai, Ez gara gaizia, Ai, begira. ondo. Eta, kurrikulumari dagokionez, Aitziber, zertan ari gara ikasketak? Magisteritza ikasten, Non? azkeneko urtean, Iruñan. Bertan. Bai, Kasu horretan, ostegunak aprobetxatzen dira. bai, igual- asko. Bai, Bai. Igual aritara gurasoen etxea, baina hartzen duzu bueno, tarte ez bat importa. parrandarako, Bai, noski. Maider, zu berriz? Nik gizarte lana, Gizarte lana, eta, non? Iruñan. Ondo, zoragarri. Gainontzea, musikazaleak, ipatu da hemen. Aitziberre musika oroar, Ai? Maiderrek bi kontzeptu. Roten amairu eta regetoia. Uztartu zitezkenik ere, roten amairu bai, Bai. eta gero oroar ja regetoia, gauerako. Oso, no? Ez etorri gara, parranda asmoz, dirua lortzizkero, ze egin nahi dugu, diruarekin, ikote? Lehenengo gauza sagardotegira joan, Hau ondo. kuadrillarekin. Ze ez momentarete sekula joan. Ez.
Osa, kuadrillarekin. Ah, bestela bai. Bai. Bueno, ni Vale. ez. Egia, kuadrilan joatea beste esperientzia dela. Poliki joan, Ondo. aldela noski, baina sagardotegira joan da gero bidaia kanporaia. Bai. Nora, gustora? Ondartza. Bai. Ondartza duen leku bat? Bai. Vale. Ondarrua ere. Pixka kanporaxeago. Bai. Ondo. Bona ikusiko dugu nora heltzen garen. Ondo abiatu behitza bikote, animo eta zorteon. Eta aldala, sakuko dirutxua eskuratu. Eski. 1000 luzeko sakua nadia 10.000. Eta 800. Euro. Publikoa, Bilagonatik Saloura. Opa zure gaziak. Ongi etorri. Baitziber, Maider egin gara, eta horretarako jakin nahi dugu zeuek zer egin nahi zuien, potokumeak triboren berbak edo ikusi-makusi. Gu ikusi-makusi. Ondo, Antxonetan estarrentzat? Triboren berbak. Bale. Bertxotan nahi eta usuen. Bos ondo. Aipatu dugu ondarru, botereak ditugu. Epa, Ondarru leku ederra. Inbokatu dugu ondarru. Ondarruko berbetan webgunetik jasotako hitzak, Josu Arrizabalagak sortutako webgunea da. Antxon eta Nestor, ageri zaizkigu, berbak eta denpora. Azkar, Antxon. Aguro, Elurra, edurre, frontoia, pelota plazi, bidioka, madarikatzen, mekauenka, aserrea, amorrazioa, ernea zinoi, keinua, kinu, ordezkaria, komisinau, lapikoa, topine. aupa! Antxon, ederra zafamau. Ondo, Udaka Bai, zaitu bai. ondarrun edo? Ez, baina bueno, horre antzeko dotasunak eta... Hori esan zidan ondarrutar batek. Ondarrutarra ez dela ikasi behar. Pea etxen da, pea. Ondo, 1 puntu, pea etxen da. Ondo! Nahi, hausue, betxetan eta? Bueno, Ondo, bai ez da. Orain entrenatzaile txirritatxo. Aldaketak, txirritatxok. Eten gabe, Bai, bizitza da, bizitza, eten gabeko vale. aldaketa bereziki txirritatxo dena. Hementxe, hitzak eta oinak, ikustagun. Onartuko dizuet gauza, bat. ea dudan, Adorea kendu dut gauza bat, bizitzatik. eta ez omen, Gozea, medikua gomendatuta, ba, utzi berri dut, kafea, orain moderno bat, izateko. hasi naiz edaten. Tea. Ia egin barriro, zaratia? Horrek zesan nahi du? Dana! Jaupuntu! Ondo, Oso ondo hori gote. zabiltza aguantatzen. Bai. Bertxo ederra, eun. Bai ez da? Ondo legoke. Aitziber Maider, venga, loratxuek zuentzat. Arrosa, ekilorea, bonsaia, kaktusa, orkidea, lotolorea, palmondoa, gerizondoa. Ekilorea, Aitziber. 6. Kaktusa, Lau, arrosa, bat, bonsaia, bost, palmondoa, 2. lotolorea, zortzi, orkidea, 6. gereziondoa, zazpi, ekilorea, 4. kaktusa, lau, arrosa, bat, bonsaia, zortzi, palmondoa, 3. lotolorea, lau, orkidea, 5. gereziondoa, 6. ekilorea, bi, kaktusa, lau, arrosa, bat, bonsaia. Itxura oker dago egiten du. Azkenerako 3 lore. 30 puntu. Ondo! Zuretzako zentaula ona, Politxe, Ezta, loreak eta- Gereziondo ederra, Ondo. ba, buf, ze politxe. Itxon, Nestor,
Zuentzako kontzeptu guztiak aproposak. Imintziok adierazteko badira. Gorputz lehengoa, hauek bai. Enteratu, noski ba. Hartu lekua, mesedez. Nahi eta uxo bestaldean. Lehenbiziko erronda. Denbora. Inurrixe. Ez? Ipotxa. Pinguinue. Zer da? Ez da gizar da. Bueno. Txakurra. Katue, xague, Pertsona txiki bat. Bai. Zer? iratxoa, Ez? ipotxa. Enano bat. Bigarrena. Etxe bat. Eraikina. Ez. Teilatu bat. Ez? Aztu Itsaso etxea. bat. Ez? Eraikin bat, da? Ez? Eraikinik ez. Piztina bat. Ez da, Zer da hori? Ondo. Ja, hirugarrena. Taxista. Taxia berandu Ez da dator. taxia. Kotxa Autobusa. Autobus. berandu dator. Bera da? Berandu da. Eta... Gidaria. Eta? Bezeroa. Bezeroa. Osea, ba... Zer dago? Eruten daena. Itxaiten. Zain, ondo. Lehenbizikoa. Aurra, aur bat. Ume bat. Hartu lekuen. Buelta. Tegatu gara ipotxekin eta. Bai, fantasia. Bai. Iratxo bat oinez ikasten izango da fantasia bat. Eta gero fantasia behar genuen garaian, amotoko mari eta... Mendi bat. Telatu erekina. Mendi bat. Eta Nestor ja antzerkian sartu da izuarekin da motoko mari Nestor esan du. denbora bari. Zuek eta asmatu baina nik sasi guztien gainetik eta ez dago. Bakarra, 20 puntu. Nahi hau zue, animo. Zuek imintzio gile orain, Aitziber eta Maider iritsi berriak bestaldean. Iruindarrok bota, Proposamena beldurri gabe, denbora. Bai? Etxe bat? Etxea, Bueno, Kaxa bat. korreoa, Kaxa bat. Mezuak bidali. ez. Zer? etxea, karratua. Bigarrena. Erosketakin. Aur bat. Aur bat negarrez. Zer da? Zileta eramaten. Zer da? Aurra ziletan. Zer da? Ama. Ama. Ez? Aur bat. Ume bat. Hori? Zer da hori? Zileta, ez? Bai, horko ondo. Hirugarrena. Rapeatzen, bi pertsona rapeatzen. Bi rapero, bai? Bi rapero. Eta zer da? Erronka hori, batalla. Bai, Rapero. bai, ondo. Eta, lehenbizikoa? Handi bat, osea, karratu handi bat. Hori fabrika bat zen. Fabrika bat. Fabrika bat, gero guztatu zait. Uxoia oliar bat ere egin du. Asmatuta zegoen, baina, oliarra nina izen, Argi gara doila. Babi, 40 puntu. Aitziber Maider, imintzioak eta ondo? Ez. Ez, Bueno, animo, bikote, hartu lekua. Antxon eta Nestor laguntzeko daude egia esan, bestaldean. Ja, irukoren bat edo. Saiatu, sikiera, denbora. Kotxea. Motoa. Bai, Motogidaria. bai. Motorzalea, bai. Txingurria, inurria. Ez? Xagua. Xagua. Satorra. Xaguzuloa. Xagua. Xagua trampanerori. Oso, no. Po. Bi lagun maite minduta, bikote bat. Bai, Bikote bat ondartzan. ez? Erla itxasoa, ondartza. Espan, bikote bat espan? Bainoetxean. Bainoetxean ondo. Gure pele. Gure pele ukida hori. Bai. Ondo? Bikain. Gi? Ongi? Zara. Benezeita? Bai, Bai. Bai. Badana, kiruroina puntu. Ariketa oso nahi Oso egin. nahi egin. Eroglifiko batzuk. Epeletan sartungo gara. Erogliren unibertsoan. Errega de, Antxon Nestor, lehenengo eroglifikoa. Denbora. Bereziki, goxoa dago. Txirri, Bai? pi, Bai? roiak. Txipiroia. Bikain! Txirri, lehen erdia. Pirritzen lehen erdia. Txi, pi, troia. Teken dute eroia, txipiroia, bikain. Osa, erra da txipiroia. Ona, Bu, oso ona. zuek tintan eta? Asko.
ona. Bai, plantxan, Baita ere, kinpuligaz, tximidaia gauze ona. Oso. Erra. Erto, garbitzi ez, baina, bigarren hieroglifikoa denpora. Medikuak eman dit, zer da? Zer da? Paris, zena. Bai. Sendagaia. Sendabidea. Bikain. Parisera goaz, ikusten dugu Parisen gaudela, eta ibai hori zena. Agabe, zen David, Michelangelo, zen David, Davidea. Bikain. Hauek, zena erik ez dute beharre. Oso ondo. Sasoia. Oso ondo. 100 puntu bikote. Ondo. Nahi eto zuen. Miluzen noiz ikusten zuiezuek? Afaldu aurretik edo gero? Nik aurretik. Nik aurretik, bai. Amagaz. Paiz ondo. Ondo? Eta, zertarete oso ikusten zutxuak? Irama beti agor... Ta. Baina nina tranquila. Bueno, bakoitza. Ikusten tal. Amazelan egongo da zeu ikusitzea. Urduri. Beti dago zure alboan horbait zu baino sutsuagoa dena, ez da? Zu pixka lasai. Ondo, hori ere behar da, Ba, afaldu dute usuek eta mak. Ja, ba. Eta hieroglifikoa dator, lehenengoa denpora. Afalostean eman dit. Balea. Bai? Galegora. Bai? Galegora. Latu? Afalostean eman dit? Galegora. Galea? Ez? Gora. Bai? Galegora. Hasi hortik. Naia. Gora galea. Bai! Gora doa bale hori, gora balea, eta B eta G ordezkatuta, gora galea. Eskerrak asmatu zuen, entzuten nuen ama etxetik usue. Arrasika. Bigarren hieroglifiko berzuek, denpora. Kiroldegira joaten naiz. Avatar. Bale? Aka. Egin eragiketa? Avatar. Justi zer da? Da, ken. Karate. Ka. Avatar. Egin eragiketa zerken du. Ez dakit zer da, nori. Familia. Pam. Na. Abataldea oso ezaguna, avatar. Abakenduta tar. Tarteka. Tarteka. Ai. Aba. Ez, Dancing Queen. Bai, mamma mia. Hori, bueno. Jo, baina hor... Bai, reklamazio horriak. Gero pasako izizat. Ez, ikusten da. Berroita da puntu. Ikusten da. Erogliek ikusi du eta usuan amape bai ikusi du badala. Ondo, Aitzi Bermaider. Eroglifikoek zer? Zer guztakoek? Bueno. Momentuz, ez errezatu guztakoak. Initziok ez, erogli. Ba, ondo. Animo bikote. Finala bakarrik, baina horretarako iritsi behar da. Zakuan nahi dugu, ez Zuek lehenengoa denpora. Zenbat datoz bazkaltzera? Izpa. Aizpa. Bizpa. Bai? Bi aizpa. Egin eragiketa? Bizpa iru. Oso ondo. Zenbatu egin behar ditugu. Bi, iz, eta pa iru. Bizpa iru. Bikain. Orain erreklamazioanik. Zema datoz bazkaltzera? Bizpairu. Zehaztu. Ja. Zela... Bueno, bitik irura ez da balderi. Hori ere egia da. Baina, igual bai, igual beste hau ere bai, auskalo... Lautik zeira eta bai. Bai. Zazpira, ondo. Aitzi Bermaider, bigarren eroglifikoa, denpora. Ordu luzez ari naiz. Bai, nordan. Nor da hori? Hori diba bat. Bai hori xe. Ten. Bai, Zezari nahi? Da, ten bai, noski bene nordan. ordu luzez ari naiz. Itxoiten. Ba ez da zuzena. Itxaroten. Itxaro borda. Itxaro borda idazlea euskaltzaina, Euskal Herriko dibetakoa, zelantzarik? Itxaroten. Gure itxaroten ari ginen baina, Bai. ez da iritsi bigarren lehenengoa, bai, 50 puntu. Ondo? Bila ona prest, Bai. datorrela da Miluzek eskuaren deia darra. Hortxe? Ole! Iepa! Hola!
Aizu, barkatu, izena? Alaiz, zorionak! Ona! Oso ona! Honek merezitu gutxienez, komo doimat. Ea. Antxon Nestor, demiziko eskua. Berriz ere horrela etorri da eskolatik. Zein da argaziko asiar jatorriko hegaztiaren izena? Kurriloa, kolibria, sorbeltzarrunta edo faisaia. Faisaia. Oso ondo. Bokala? Eta bertsio bat, adimentxu, Maion. La vieja saltu da nervioi herriberan, oinak urbeltzetan, loreak baineran. Oinak urbeltzetan, loreak baineran. Guau. Zaharra zara Bilbo. La vieja saltu da nervioi herriberan, oinak urbeltzetan. No. Igual da nire bizitzan gehien entzunuten kantutako bat. Benetan? Gari, I love you. Bokala? Esan beharra zegoen momenturen baten. Esan. Hori aldiro esan. Beti nabil pribatuan esaten boin publiko. Publikoki. Aurrera. Elikagai hauetatik zeinek du antioxidatzaileko buru handiena? Urinak, ahabiak, ogi zuriak edo azukreak. Abiak. Bikain. Hori dana zalantzat? Zerentzat izango denona? Ja, ez dakit. Azala edo? Bai, gazte egoteko. Seguro. Bokala? Zuk ez duzu behar. Lepa. Segi, edo? Arrantza beti esaten dut. Hori da dieta. Begira. Benetan? Kontur. Utez jarria. Entzun. Guau. Nola du izena entzun dugun Donna Summeren kantuak? I feel love, I'm a fire, I say a little prayer, edo hot stuff. I feel love. I'm a fire. I'm a fire. I say a little prayer. Na, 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 hot stuff. Oh. Na, na, hot stuff. Bokalik ez? Eta azken erronda, ze siglekin izenatzen dira argazkiko bizikletak? BMX-a, bueno, Bai, BMX-a. bai za, zozagunak. Oso. Bai. Bokala? Bai, bokala, I. Berriz ere horrela etorri da eskolatik. Bai, ile luze zoragarria, zorriaren jauregia. Ozpina, eta bar. Baina, ondo. Arazuak. Bo, Bigarren eskua, nahi oso eutxi, puntu egitako inari aldala, abantaila zeuena. Eta eguzkitan bada asko zobe. Ze kirolari bihurtu digu, 70ko hamarkadako diskoteka izar, adimentsuk. Aritz Erkiaga, Unai Lekerika, Joni Barluzea, Xabi Berandika. Joni Barluzea. Aritz Erkiaga. Eze flow Erkiaga. bestela ere badu, baina horrela, gotuz. Bokala? Miami Vice, Ah. Nahi hauzu entzun? Galdera oso ona, Zema txalo entzuten dira. Hau asmatu Friends beharra dago, telesaileko hasierako kantuan. 3, 4, 5, 6. Lau. Deno, bila ona? Guau, Ez? enuken asmatuko. Aldiro aritzen ginen, bai. Bokala? Bueno. I. Ez da birik. Arrastu da. Bai. Aurrera. Ze eskualdetan dago Gernika Lumo. Enkarterri Busturialdea Debagoiena, Bilbo aldea. Busturialdea. Bokala? O. Hori badago. Aurrera. Bai. Beste kanta bat. Adi, entzun. Ai, barkatu. Zure herria
emozioari hautsi. Bai, zeitz eskutatu dugu eskabidean taldearen Ilarria kantuan. Izengo itia, argazki ebilaldia, oroitarria. Oroitarria. Iruña ere bat egiten, Niriak nahi du zure oroitarria, baina batez ere menkia zure irria. I... Jo, barrio ez. Bueno, esan beste bat orduan. Azken erronda edo saiakera? Azken erronda. Azken erronda. Nola dute izena zaldi lasterketetan, zaldi gainean joaten direnek? Jonkei, hokei, jokei, horsei. Jose. Josei. Hori bekoak. Ezier maider? Jokei. Jokei. Zaugaguk, gorputza hartarako. Pues, zaldi gizajue. Pokala? U. Urik ere ez dago. Ba, Aitzi Bermaider saiakera. Tartekako plazera da, kanpoan gozatzea. No, ez da hori. Lokar, kaso? Gozaltzea. Bueno. Ba, komodinik ez. Beste bat daukagu ganatzeko. Hau bai, zuen eskua, Aitzi Berta Maider. Oso gutxitan ikusi dut Irribarrez. Esadazu. Ezazu ere, eta eskerrak. Eskerrak. Zein da materiaren konposizio eta propietateak aztertzen dituen zientzia. Biologia, fisika, kimika eta astrologia. Kimika. Bokala? A. Eta musika? Nere hizkuntza euskera, nere hizkera euskainol, ez dita bainago dezibelian tanon, igandia dezur xaropa txitxarron, nere hizkuntza euskera, nere hizkera euskainol. Norena da? Entzun bere dugun euskainol kantua? Eusko Barbie, Eusko Bratz, Eusko Princess, Eusko Nancy. Eusko Princess. Minet, bai. Ondo? Bokala? I. Bueno, adostu. Eta aurrera? Ondorengo aukeretako zein ez da antzezlan baten izena. Giltzadun etxea, Iparragirre, anfitrioi berezia edo esnearen kolorekoa. Anfitrioi berezia. Oso ondo? Bokala? I. Aurrera? Bai, ez da? Bai. Entzun? Nirvana taldearen ze albumetan dago Come As You Are kantua. Nevermind, In Utero, Bleach edo Love Buzz. Nevermind. Ona. Bokala? O. Oso gutxitan ikusi dut Irribarrez. Azken erronda ere zeuena da bestela. Probatu nahi duzue? Bai, segi. Azken erronda. Bai. C olatu da ezaguna, mundakan. Atzeko olatua, B olatua, olatu bortitza edo ezker olatua. Ezker olatua. Lehorreko bi, tasmatu, ondo. Ondo? Amundu mailan. Bai. Bokala? U. Ba hortxe, neskak. Oso gutxitan ikusi dut Irribarrez. Hau da? Biztilagun kesati astuna beti kopetilun. Badira, batzuk, Bai. Oso ondo! Oso ondo bikote! Epa, markagailuak iaia berdinduta ditugu adidanok. 200 komodina, Anton Nestor. Nahi hausue 300 komodinik ez? 350 komodina, Aitzi Berta Maiderrek. Bai, alabeizeko proba. Zein da zuzena? Anton Nestor, zeuek erantzuten hasi? Historiako garai geologikoak dira. Lehenengo errondan hori galdetuko dugu. Triasikoa, Neogenoa, Nazarenoa, Kretakenoa, Eozenoa, Jurasikoa, Holozenoa, Pleistozenoa, Kretazeoa, Grafenoa, Paleogeneoa. Jurasikoa. Dinosauroekin erlazionatua oso ezaguna. Kretazeoa.
Eta honen amaieran, meteoritoak lurra kolpatu. Aitziber Maider? Paleogenoa. Ondo, Pleistozenoa. azken glaziazio gehienak. Bertan gertatu ziren? Nahi usue? Kretakenoa. Asmauta goitza dau. Aitziber Maider? Triasikoa. 50 milioi urte hartzen dituen periodoa. Antxon Nestor? Eozenoa. Zondo? Aitziber Maider? Neogenoa. Azken zuzena? Holozenoa. Komodin gabe? Komodinoa ez, Holozenoa, gaur egungo garai geologikoa, 150 puntu. Antxon eta Nestor bikain. Bigarren erronda, Italiako eskualdeak dira. Pascolo, Lombardia, Toskana, Basilikata, Markak, Palatinata, Abruzzo, Umbria, Liguria, Veneto, Auguri. Nahi hausue? Abruzzo. Lakilla, du. Hiriburu. Toskana. Leku ederra. Etxe batakot? Abai, Ai, Antxon Nestor? Lombardia. Hemen giroa. Nahi hausue? Veneto. Venezia hiriburu duen eskualde hau. Aitziber Maider? Basilikata. Do, Liguria. Sanremo, bertan? Zehazte. Nahi hausue? Palatinata. Asmautako izena hau. Aitziber Maider? Komodina. Ez dagian jokaldirik onena? Azkena? Umbria. Komodin gabe? Komodin gabe. Antxon eta Nestor. Bikain! Oso ondo? Bravo! Ena horretan hartu gehiago. Toskanan zeuke, etxie. Hori egia da bai, zute zamaina. Aitziber eta Maider zebek erantzuten hasita, ari instrumentuak dira. Balalaika, lira, trikitia, banjoa, anga, pianoa, sitarra, lautea, harmoniuma, kora, mandolina. Pianoa. Bai, bai. Hala da. Lautea. Antzinako musika tresna. Nahi usue? Banjoa. Tan, taka. Ondo. Aitziber Maider. Lira. Balalaika. Euskal Liza dirudi. Ondo. Kora. Afrikako instrumentua. Aitziber Maider. Mandolina. Musika irakasleak zer dira? Komodina. Baina... Sitarra. Baina... Botako daude komodina. Nagusi! Antxon eta Nestor. Joak jartziun da berrogeita hamar Antxonek eta Nestorrek. Hirurun bildu dituzten nahiak eta usuek, Aitziber Maider, hirurun mar. Nahi hausue! Alegindu gara aurrera egiten baina bigarren saioan, kale, zer moduzikote? Bueno, ondo. Penazue orain. Ja. Baina, bueno. Gero egia da, sorterik ere azken proba hontan ez dugu izan, transpatxo guztietan ere hori gara, ale ere, merez izan du, bisitak? Bai. Gustora. Paso ondo. Bai, Eta bai. oso jator gainera, aurrerantzean, eman egurra errugbi eta futbol zelaietan, egingo dugu, topo, kanpo batean ere. Bikote, mila esker. Antxon eta Nestor! Pozik, eroso, Ondo. sitarra joz. Ondo, bai. Zera gustaldi. Bueno, hori ez asmatzen ez Hori baldin egia da, nago. hori egia da. Itzalita bago. Eta beste aldean, Aitziber eta Maider, zer moduz? Ni. Hobeto. No? Lortu dugu, final herritara salikatzea. Orain, sokazio instrumentu bat, ibiliko da batera eta bestera, sokatira datorreta, iruindarrak erantzuten lehenak, animo, hartu lekua, eta goazen, sokatirara. Ze hamarkadatan idatzi zuen Carlos Santistebanek Bizi aparra liburua. 70. 80ko hamarkadan, ze arrai erabiltzen da zurrukutuna prestatzeko. Atuna.
Bakalioa, erabiltzen da. Zer herrialdetan dago Ahmedabad hiria? Italia. Indian dago. Eta ze animalia ageri da burgiko ezkutuan? Lehoia. Zakurra agertzen da. Zema silaba ditu esternokleidomastoideoa hitzak? 10. 10. Ze elementu kimikoren simboloa da FR. Frantzioa, ondo? Bai. Jarraitu atxotitza, goizaldean lo dagoen azeriak ez du lumarik Jasoko. ahoan. Zenbat da, 97, ken 33, ken 12. Ai. 10. 52, zein euskal lurrodean dago pekarra eskualdea! Antxo Maider! Bueno, zer baduz estrainaldia Miluzen? Oso ondo. Ondo etorri zailkatu, Bai. helburua beteta. Bai. Leheneko helburua beteta. Bai. Orain entreneta purtsu esokatira. Dorrengo Miluzen zegoen zaingu, Programa lasaiago, apa bikote! Libo! Antxon eta Nestor. Eta entzun daitezela biolinak eta biolak, zitarrak, korak eta gainontzekoak. 5 saiotik, 5. finala jokatzera, dozeta. Niño, ondo, bikote. Bai, ezin gara kexatu. Referenteak dozki. Ia gaur magia pixka bat egin. Hori, ea. Ta zakua agertzen den, gaur, jokoan, tatxan, 10.000 zortzire duro. Animo. Publiko ere, doktore. Bila bonago lagunak, zerrik asko gure entzateatik. Zerrik asko talen. Txekuei esan gurekin bat egiteko. Esan, Torteko. Batera lan egingo dugu. Antxo Nestor saria zeuen eskura jarriko dugu. Bai, ea. Miluseko platue zeuna da izarrak, zeuek zarien. Mendizale? Bueno, tarteka. Gero, zederra izaten dan bai, iritsi tontorren batera eta ermitatxu bat egotie. Bai, Zaila barruan, ostalaritza zerbitzu eman Romeria eta... Antxo Nestor, zorte hon. Euskal Herrian 1000 metrotik gora dauden ermita edo baselizak dira. Denbora. Balderejoko San Lorenzo. Aizkorreko Kristo Santua. Bai, ez egin duzu. Aulestiko Santa Eufemia. Ez. Politzako San Roque. Bai. Bueno, ez. Vale, pues ez, venga. San Donato eta San Cayetano. Bueno, San Donato 900 eh? Bai, ez, ordu. Ez. Gaztelugatxeko Doniene. Itxoganako San Vitor. Ez. Zumargako Antioko Ermita. Mendaurreko Trinitatea. Bai ez. Donesteben dago, baina... Muskildako Andre Maria. Bai, eta ere, bai. Muskilda Otxagabian dago, goigoian. Mundakako Santa Catalina. Ez. Mundaka itxaz zertzen dago. Ezinezkoa. Bai, ez. Egiaztatu egingo dugu. Akats bakarra. Esos Dago. muertos. Kolitzako, nahi duzu, probatu? Hauteko dugu. Bai. Vale, Kolitzeko, ez? Eta hau, agian... nik hori esan dute zetz, baina, a ber, probatu. Bai. Probatu. Vale, Bi akats. Denpora dago, Denbora dago, a ber, lasai. San Donatu saiatuko gara, ez dakit oso... Zalantzako San Donatu eta Mendaur. Ja, baina ja aukera ez daukagu gehiago, Bai. Zintakazu bestea ez... Edo San Donatu edo Mendaur dauka, zalantza igual San Donatu saia pasako. Edo nik alderantziz, igual Mendaur esango... Mendaur dago Donesteben, eta ez dakit justu lehenengo milakoa den edo ez. Ez dut uste. Ez, uste. Donesteben, ez, bale, emaiozu. Ba, berriro 0 eta 2 artean. Antxo Nestor, urrezko galdera. Bide azkarrenetik, Zumaiako San Telmo ermitatik, urrutien dauden biak. Urrutien. Zeintzuk diren jakin nahi dugu denbora. Muskilda, ez?
Muskilda, bale? Bai. Eta Balderejo. Balderejo araban hau, Bai, ez? Balderejo. Nik bi horiek bai, jarri, bai. Ze moduz? Bueno, nahiko ondo. Gertu berriz ere Ermita guztiei eskean, Bai. zorte pixka bat, Batean egona gea. ze talentua, egon da. Non, Nestor? Ba, Muskildan, Esan Mundakan, Donato, Mendaurren, Gaztelugatxe... Zumarragan. Jotzen ere bai, batean? Muskildan bai, ezkontza batean. Ze erra. Luxua, Bai. Jose erra. Bai. Balderejoko San Lorenzo baiezko eremuan. Hortxe mugan, 1060 metroko altuera duen ermita da. Muskildako Andre Maria. Eta zer gogoan, Nestor? Asko igo zinela? Bai, bueno, kotxeakin... Eta, kotxea, violontxeloa, violina, arreba, bueno... Dena soñean hartu. Baiezko eremuan zuzena da? 1025 metroko altueran. Oso zarra, ez da? Bai, 12. mendean ereiki, 17. mendean zahar berritu. Eta hartzapezpikutzak lapurtutakoa. Aipa. Bai, immatrikulazio jotako bat, hor. Gertatu izan da, ez da? Bai, gehiagitxo. Aizkorri entzun eta asko igor behar dudala. Bai. Datorkit burura, Bai. Aizkorriko Kristo Santurako be bai, Antxonek baietz. Egon da? Bai, Aizkorrin bai. Zuzena da? 1500 metroko altueran. Ze parajeak. Gaztelugatxe? Hor ere bai. Eskilara asko baina. Zeleku ederra. Dragoiekin egon gara berbe. Dragoi barik asko zobeto. Lasaiago. Bermia terranai eta goroto ditu dragoiak. Bermiago kalezi. Eta ondorioak, bai. Gaztelugatxe kolonionez, ezko eremuan. Bai, itxas mailatik 150 metrora dago. Mundaka, Santa Catalina. Bai, San Vitorin. Ez ezko eremuan. Itxas aldamenean hau ere, ez da 100 metrora iristen, altuera. Zeleku ederra, Santa Catalina. Aulestiko Santa Eufemia ez ezko eremuan. Gehiago igo beharra dago, baina altuera 700 metroko dago. Kolitzako San Roke, mugitu dugu, Zalantza. eta gero kokatu dugu berriro. Kolitza mendiaren tontorrean 880 metroko altueran. Zumarragako Antioko ermita, ze leku ederra. Bai, oso polita. Ez ezko eremuan zuzena da? 500 metroko altuera. Dagros esan, iruku esan, Arantzazu, No? Loiola eta Hor Antio konexioa. edo, bai, bada hor, Bai. Bermudetako irukia edo? Bai. Wifia, bai. Wifi santua. Itxoganako San Vitor. Ez ezko eremuan. Hortxe mugan, 40 metro, falta ditu 1000ko altuera izateko. Eta barriro bat ere egon gara, taldaketa egin dugu, Bai. eta zalantzak izan ditugu bat eta bestien artien. Mendaurren egon da zaudela? Ni bai. Antxon, bai. Zeleku ederra, Bai. Gustoko lekuan, 1000 metrorik ez izango dugu. Ez ezko eremuan, zuzena izan da, aldaketa? 1100 metroko altuera batek, eta San Donato eta San Kaietan berriz, 1480 metrora, baina bikain, bikote. Antxon eta Nestor, ze ondo. 450 euro. Ondo. Urrezko galdera. Taldatzen badugu, 1000 eurogatik? 450? Hobeto. Hoi da. Nahi zuie benetan, urrezko galdera bat? Bai, ez. Merezi dugu ez, da? Bostaldizta gero. Ez da nahi. Merezi dugu. Ez da nahi. Merezimendua da. Merezi dugu. Bide azkarrenetik, Zumaiako Santelmo ermitatik urrutien dauden, biak zeintzuk diren, jakin nahi izan dugu. Muskildako Andre Maria aukeren artean, Balderejoko San Lorenzo aukeren artean, bai urrezko galdera 1000 euro! Iritsi da, Antxon eta Nestor
irezitakoak. Zorion abikote. Apatuek, badakizue urrengo peregrinak. Hemen ikasi,